Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan ikusiko dugu zelan egiten den maiztasun taula bat, datuak tarteetan bildu behar baditugu. Bueno, eta behar bada galdetuko diozue zuen buruari, eta zertarako nahi ditugu datuak tarteetan bilduta. Adibidez, izan daiteke datu pilo edo datu kopuru handia izatea, edo eta datu horiek errepikatuta ez egotea. Bai, adibidez, kasu honetan bezala, bai, kasu honetan egin duguna izan da esperimentu bat, 16 aldiz jaurti dugu baloia eta apuntatu dugu jaurtiketa bakoitzean nora zein distantziara edu den baloia. Bai, orduan hemen gure datuak dira distantzia sentimetrotan. Bai, eta ikusten duzuenez guztiak ezberdinak dira. Bai, hauek zuzenean maiztasun taula batean jartzen badugu, hauen maiztasun absolutua izango da bat. Bai? Orduan, zer izan daiteke badiogarria? Datu hauek tarteetan biltzea. Bai, kasu honetan, tarteak ja prestatu ditugu, eta zer da kontuan izan behar duguna? Tarte hauek eraikitzeko edo planteatzeko momentuan, balde batetik, lehenengo tartearen barruan gure daturik txikiena, gure baliorik txikiena hemen sartuta egon behar dela, bai, eta hemen ikusten duzuenez, gure datu txikiena 358 da, eta lehenengo tarte honen barruan sartzen da, eta era berean muturreko beste datua, hau da, daturik handiena, gure azkenengo datua baino txikiagoa edo berdina izatea. Bai? Orduan gure datuak aztertzen baditugu, ikusten dugu 500 ez dagoela, eta datu altuena edo hau dela. Bai? Beraz? Tarte honen barruan dagoela. Bale, zein da bigarren baldintza? Saiatuko gara beti, tartearen bi muturren artean dagoen diferentzia hori berdina izatea. Bai, hau da, tarteen ibilbideak berdinak izatea. Bai, kasu honetan ikusten duzuenez, kenketa bat egiten badugu, bai, handienaken txikiena, handienaken txikiena, handienaken txikiena, handienaken txikiena, tarte bakoitzaren ibilbidea lortzen dugu, eta kasu guztietan 40 da. Bai? Bale. Orduan, maiztasun absolutua kasu honetan, kalkulatzeko egin behar dugun lehenengo gauza, dekizuenez da, zenbaketa. Bai? Maiztasun tauletan, gehienetan ez da zutabea agertuko, baina kasu honetan jarri dugu beste barik erosoago izateko. Bai, orduan, joango gara orain, zenbatzen, zein datu bakoitzari dagokion zein tartea. Bai? Orduan, lehenengo datua hartzen badugu, bigarren tarte honetan sartu beharko genuke, bai, zenbaketa egiten ari gana, gogoratu, bigarren datu hau honetan, hirugarren datu hau hemen, bai, laugarren datua azkenengo honetan, jarraitzen dugu, bai. Honetan, hau esan dugu azkenengoan, 410 honetan egongo ditzateke, 427 honetan, 376 barkatu hemen, 382, 400 berrogetamabos, 363 hemen, 383 honetan, 413 honetan, 419 honetan, eta azkenik 382 honetan. Bai? Orduan, zenbaketa egin dugu, eta orain maiztasun absolutua adierazteko dakizunez da bakarrik zenbatu dugun zenbakiaren balioa hori idaztea. Bai? Orduan, zenbaten jaurtiketaren distantzia egon da lehenengo tartean? 4 aldiz. Bigarren tartean 6 aldiz, berriro ere 4 aldiz hirugarren tartea, eta azkenengo tartean birritan. Bai? Bale, orduan horren geditzen zaigu zutabe hau, klase marka. Bai, hemen idatzi dizuet,
bi subtabe hauetan daukaguna dela aldagaiak hartzen dituen badioak, bai, hemen tarteetan antolatuta, eta askotan oso baliagarria izango zaigu, edo beharrezkoa izango zaigu, aldagaiaren badio bakarra izatea, bai? Datuak tartetan biduta ez daudenean, da gure aldagaiaren balioa, eta listo. Baina, tarteetan antolatuta ditugunean, behar dugu datu bakar bat, beste parametro batzuk kalkulatzeko, bai? Orduan, hori egiteko, egin behar dugun gauza bakarra, da klase marka kalkulatzea, bai? Hau da, tarte bakoitzaren klase marka. Eta hori zer da? Tarte bakoitzeko, edo tarte bakoitzaren erdiko puntua. Bai, ibilbidearen erdiko puntua. Hori kalkulatzeko modu oso errez bat, eta guk erabiliko duguna izango da, tarte bakoitzaren bi muturren batazbestekoa egitea. Bai, gogoratzen duzuenez, batazbestekoa egiteko, egin behar duguna da, kasu honetan, bi zenbaki hauek, bi muturrak gehitu, eta zati bi, bai, bi zenbaki direlako. Orduan, biak gehitzen baditugu, 720 ematen digu, eta zati bi, 300 eta 360, bai? Orduan, hau izango ditzateke klase marka. Bai? Beste modu bat daukagu hau egiteko. Eta hori da, ibilbidea, tarte bakoitzeko ibilbidea kalkulatzea, esan dugu hori egiteko, egiten dugula, tartearen balio handienaken txikiena, bai? Eta hau, lehen esan dugu 40 dela, eta gero 40 hori zati bi, 20, eta gero hartu baliorik txikiena eta 20 hori gehitu, bai? Hau da, 380 gehi 20, berdin 400. Bai, gauza bera da. Ez dakit, ikusi behar duzu zeinekin sentitzen zareten erosuen. Bai, orduan, egia da hau ikusita oso erraza dela jakinda tarte guztietan ibilbidea 40 denez, egin behar dugun gauza bakoitza dela 20 gehitzea tarteko zenbaki txikienari. Bai, orduan, kasu honetan, klase marka hau izango ditzateke, bai, 440, eta kasu honetan, 400 eta 80. Bai? Guzti izan da guztia. Gogoratu, bai web orrialdean, bai YouTubeen jarraitu jakindun.